Bai, zuzenean gaude. Ok. Ba, Eta, bagoaz. hor, erreka bat ikusten dut, zure Ba, bai. pantalla. Orain entzungo duzu musika, bai. A ber. Bagoaz. Goizeko 10:08 eta aurkezpenean esan bezala, sustatuko lagunak prest teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte, sustatu.eusen eta hoietako batzuk aukeratu eta hementxe partekatzen ditugu. Luistxo Fernandezekin, egunon, Luistxo. Egunon, Zer moduz? ondo, ordenagailu berriakin nago. Begira. Irudi hobea ematen, behar bada. Bueno, bai. Eta zer daukazu, kamera ordenagailuan bertan edo Bai. webcam horietako Kamara bat? lehen bezalako da, txikia, baina Bale. ez Ados. dakit, ni nintzen hobetuko, igual irudi hobetu da. Primeran, Luisio, bueno, berrikuntzakin, albistekin, eta kontu askorekin, ezta? Bai, astero bezala, Mhm. gertatu dira albiste batzuk, euskal teknologiaren inguruan, eta Bai, kontatuko ditugu, batzuk, behintzat, aukeratxo bat. hori da. Eta, bueno, nondik hasiko gara, Luisio? Bueno, apenas inun ikusi ez dugun albiste batetik, eta guk Mhm. atera dugu komentarista espainol bati irakurrita Osasuna futbol taldea zertan ibili den. A ber, Espainiako futbol ligaren amaieran. zer da Eta, gertatu dena? bueno, hemen komentatu genuen gauza bat, Polymarket izena zeukana, Mhm. zala apostuak egiteko plataforma bat, baina bere enegarren dimentsiora eraman da Mhm. esponentzialki, eta da Bai, apostuak egiteko edozerrekin, gertaera politikoekin, gerrekin. gerrekin, Mhm. Maduro noiz kenduko ote zuten boteretik, eta komentatu genuen, gerra nuklear bat, gerra nuklear posibilitateen inguruko apostuak ere Baita ere. ikusi genituen pantailan, Mhm. erakusteko gero izan genuen, eta nola ez bakarriko hori baizik eta apostu hoiekin interes geopolitikoak Bai. manejatzeko aukera duen jendeak itxura Bai. batean batzuk diru ere egiten dutela. Zuk apostu egiten baduzu, diru egiteko gerra bat hasiko dela, eta gainera lan egiten baldin baduzu, estatu batuetako defentsa edo armadan, Boterea baldin badukezu horretarako, bueno, bai. olako zikinkeri batzuk. Bai. Bueno, mundu mailan daude bi marka alakoa. Mhm. Polymarket, Hego Euskal Herrian erabili daitekena, eta beste bat Kalxi izeneko gauza bat, Hego Vale. Euskal Herrian ere debekatuta dagoena. Aha. Ados. Sartzen zara kalxi.com, kalshi.com, eta agertzen da debeku bat, Espainiako gobernuak hau, jokoz kanpoko apostuak egiteko Mhm. gauza bada, eta antzeko gauza bada. Bai. Esaten dutenez, Osasunak liga amaieran gerturatzen ari zela, Mhm. egin zuen apostu haundi bat, bai ez gu bigarren mailara jaitsi. Ostras. Non eta irabaziko zuten apostua, baldin eta jeisten baziren. Claro. Aseguru bat balit bezala ulertuta. Mhm. Hau da, bigarren mailara, bigarren mailan edo lehen mailan, talde batek dituen irabazi aukerak sarreretatik eta patrozinioak eta batez Bai. ere telebista eskubideekin barkatu, oso desberdinak dira, eta orduan egin zuten kalkulua apostu honekin galtzen duguna baino, Mhm. importanteago izango da kontra apostuarekin irabazi dezakeguna, baldin eta bigarren mailara jaisten baldin bagara, eduki ezagun aseguru moduko gauza hori. Mm. Claro, aseguru etxera batera baldin bazoaz kontu horrekin, Claro. ja, apirilean, esan Mhm. dezagun, zure taldea nola doan, eta Bai. aseguratzeko, zure diagnostikoa terminala balditz bezala, eta inork, Bai. bizitza seguru bat ingo zizok, baina hor, egin zuten hori, eta beste aldetik, apostu hori kubritu zuena, inbertsio funts, nazioarteko inbertsio funts bat izan zen, Mhm.
eh, Ras. izena duena Susquehanna, emirerri, Arabiar emirrietan, estatuetan, Londresen bulegoak dituen inbertsore talde batzek onartu egin zuen apostua, Mhm. eta orduan, kopuru jakin bat galdu du Osasunak, ez da izen bat, baina $1.000.000 pasatxo irabazi omen du Susquehanna zera delako horrek. Horren dirutza hori Osasunak galdu duela uste dut. Baina konpentsatzen dio, ze azkenengo partiduan Mhm. bat eta hutsa galdu arren, Bai. mailari eutsi zion. Doi, uste dut, Getaferen kontra izan zela partidua, eta azkenengo minutuan sartzen badio Getafe bigarrena, edo beste zelai batean zegoen partidu baten gol bat gertatu izan balitz, Mhm. Osasuna beherazi joan, baina eutsi zioten, apostua galdu zuten, baina lehenengo mailari eutxita, suposatzen da, asegururako egin duten kontu horrek funtzionatu du diela. Bueno, dirua galdu dute, baina gehiago galdu, bueno, en fin, Ja, bai. ulertzen diazu? Bueno, Bai. hau, alako predikzio merkatuak edo aurrikuspen Mhm. merkatuak deitzen diote honi, apustu sistema honi, Bai. eta hoiek aztertzen dituen semafor izeneko webgune bat atera zuen, Mhm. ez zuen esaten zein talde zen lehen mailako, Espainiako Vale. liga bateko talde nabarmen bat. Bueno, lehen mailan daudenak dana dira nabarmenak esan dezagun, baina kontatzen zuen azkenengo partiduan bat eta hutsa galdu eta talde bat. Eta bueno, Espainiako komentarista batek, teknologia komentatzen duen pertsona aditu bat, Euskal Herrian ere izan da, duela gutxi, mintegi batean, Antonio Ortiz du izena, eta Mhm. begiratu zuen, albistean nabarmendu zuen, eta bueno, datu hauekin, talde hau Osasuna da. Osasunaren Bai. profila ematen du, hau galdu duena, eta guk horrela aplikatu dugu. Begira. Ez dugu ikerketa kazetaritzarik ez dugu egin. Bueno, Egin duguna da, honek esaten du, besteak esaten du, hemen irakurri dugu, eta hemen irakurri dugu, eta hori euskaratu hori da. inteligentzia humanoarekin, eta Momentuz, bai, eta hemen ere esplikatu gure ahotsekin, eta bai, hori da. espero dut Ramotorik gabe. ulertzeko moduan pixka zer den hau. Mhm. Kontua da, semafor izeneko albistegi hor, predizio merkatutara dedikatzen denak, Bai. esan du, hau guztiz legala da, hemen, Ja. ez da gerra bat provokatzea bezain beste, horren beste Mhm. ere onartuko dugu, baina Ja. Espainian legez kanpo edo debekatuta dagoen zerbitzu baten Webgune bidez batean, claro. egitea, bueno, Bueno, en fin, bueno, hor uzten dut. bai. Eta bueno, pues igual batzuek aseguru sistema berri bezala erabiliko dute, ikusita adibidea, eta nora iritsiko den hau, ez dakit, niri apustu etxeen kontuak, eta Bai. bestela ere, kirolarekin apustu egitea, Mhm. ez da jarduera bat niri gustatzen zaidana, eta Bai. bueno, beste mailaz esponentzialki gorago doazen tresna haue, Polymarket, Kalshi, Bai. pues, Horiek izugarri. gutxiago gustatzen zaizkit. Bai. Baina, bueno, Izugarri. albiste bat ikusi genuen gertutik ikutzen gituena, eta, bueno, Mhm. atera du. Hori da. Bueno, eta gaurkoan diru kontuekin jarraituko dugu, Luistxo? Vale, polemika gehiago, bueno, ez dakit oso urruti iritsi den, Ja. baina, bueno, erreparatu genion, joan den astean, izan ziren musika sari bat, eta berzi izen zeukaten, bai, musika bulegoa sariak. Bueno, guazen. Mhm. Izeneko, bueno, Ez daude uste, kategoriak eta uste bueno, da, artistak eta... euskal Bai. musikaren sari moduko Mhm. batzuk, uste Bai. dut erakunde babesten dituztela, adibidez etxepare institutuak, Mhm. Bai. eta munduan zabalkunde izeneko sari moduko bat, Fermin Muguruzak jaso zuen, bueno, aurreko urtean, bere birarekin eta ibilizalako ere bai, ez Euskal Herrian, bezik eta
ez Euskal Herrian bakarrik, ez nahi dut, atzerrian. Mhm. Atzerrian ere bai, eta bueno, jaso zuen, eskerrak eman zizkion Etxepareri, eta gero kontu batzuk esan zituen. Eta esan zuen nola, Eusko Jaurlaritzaren funts bat egon den bira antolaketarako, eta nola 57 talde edo musikarik jaso dituzten, banatuta, 175.000 euro. Hori da. Eta aitortu zuen, hoien artean, ez dirudi igual gutxien jasoko zuena Fermin Muguruza eta bere ensemblea izango zenik, 12.500 jaso zituela esan zuen. Bai. Horren ondoan, salaketa egin zuen, eta da pixkat albistea datera genuena maiatzean sustatun, eta zan, esango dut, ETS edo Entol Sarmiento delako talde arrakastatxu horrek, kontzertu parea eman zituen Bilbon ez barkatu, Madrilen eta Bartzelonan, nonbait hemengo jentearekin joan da, batez ere Madrilera edo, jakin dudanez, eta horrek jaso zuen laguntza bat 300.000 eurokoa. Eta gainera jakinarazi zen, Madrilgoa izan bezperetan, orduan, zuzenean seinalatutako laguntza bat, ez prozedura baten bidez epe batzuetan proiektu bat aurkeztu eta jasotzen duzunean egizazu bira, baizik eta, ematen du ETS-ko norbait azarretu dela, eta esan di... Erantzun du? Erantzun du, medioren batean, Radio Euskadin edo... Esan omen zuen, eura jente asko mugitzen dutela, claro, diru gehiagorekin, pues... Aukera gehiago. Hala ere, bi kontzertutelako jente asko mugitzea, 57 taldek edo proiektuk mugitu ezaketena gehiago izan daiteke, baina, desoreka hori hor dago, sustatun albiste hau atzera genuen lotura gaude atzera begira, eta, onjala urte batzuk ere gertatu ziren alako batzuk, atzamarre seinalatutako proiektu jakin batek dirutza bat, eta beste sortzaile eta musikari batzuk protesta, eta, gure kontutxoak. Ez da la lehenengo aldia. Ez, ohitura lokalak dira, uste dut. Bueno, hau ez da bereziki teknologia, baina, euskal kultura bai, eta alako kontuien erreparatzen diogu. Kontzertu hauek, TSK egin zituen kontzertu hauek, bai, babesten zola idei hori Euskal Herritik ateratzera, eta Euskara sustatzea, eta... Bai, pentsatzen dut, beste laguntzekin ere, beste dozinek ere egin dezakela. Eta gero, Oiartzuren aldetik, ETS gaur irabazten dio Fermin Muguruzari, seguraski, bai, Oiartzunetan eta aldin bada. Durangoko azok, nik ez ditut ikusi kontzertuak ETS-enak, bire egin duten bira handi horretan, baina Durangoko azokan zelako hilara zeukaten. Hilara, bai. Izenpetzeak usteko, umeekin, batez ere. Bai. Bueno, horixe. Hortxe, kontu bat. Guk esan iten dugu, eta jendeak hartu ezala, batzuen eta besteen fan horiek, nor da bilen ondo. Bueno, eta gaurko saioa amaituko dugu datuekin, gazteak eta mugikorra, Loixo? Bai, astean irten ziren, irakurketa bat egin dugu, beste medio batzuek ere akaso ikusiko edo entzungo zenuten. UNICEF Espainia erakundeak atera du aurrak nerabeak eta ongizate digitala izeneko txosten bat, eta gauza hona du, egin dutela neurketa bat, 2025ko datua, 7.000 inkestarekin edo, Bizkaia, Gipuzkoa, Araban, Espainia oso goza, baina hemen horren beste, hemengo erakunde batzuen EHU-ren laguntzarekin adibidez, eta gainera aurreko duela 4 urte lehenagoko batekin alderatuta. Orduan, sakonera pixkat badu, eta, titularretan, eta guk ere sarreratxoan irakurriko dut hau bat, eta ematen du pixkat, hola... Bai. Lehen mugikorra 11 urterekin iristen da, prenerabe eta nerabe horien eskuetara. Azterketa egin dute 10 eta 20 urte artean dituzten gaztetxoen artean. Vale. Gaztetxo, ez da, adin nagusikoak ere badira, baina adin tartean, 7.000 lagun horiena hor. Eta pornoa 12 urterekin iristen da. Eta 3 kasutik
batean ustekabean. Ustekabean. Mhm. Bueno, igual ez da sorpresa bat. Mm. Igual ez da Bai, sorpresa bat. datu horiek beti eman dira. Bai, gauza hauek gertatzen direla susmatzen genuen, edo bagenekien, eta oin jala 4 urteko datuak arrelakoa dira. Baina, igual grafiko batzuk erakutsita, sartuko Vale, gara, ikusiko dugu ondo. vale, hau da retratua, baina zantzu batzuk daudelako, orain dela 4 urtetik onera, bueno, behintzat, ez dakit kontzientzia bat dagoen, ez dago azkunde bat, onjala 4 urte ere, geunden engantzatuta nagusiak, Bai. Bai. eta gaztetxoak ere bai. Ez? Baina, bueno, igual kontzientzia batzuk aurrera dijoaztela, Vale. ikusi dezagun. Proiektu ezberdinak egon dira ere. Bai, badago, mugimendu bat ere badago, altxa burua, eskoletan eta oroar familietan atzeratzeko edo kontrolatzeko, oroar ez dakit kontrola esit ondira daukaten, baina, bueno, kontzientzia bat zabaltzen da, eta debekuaren alde ez daudenek ere nik uste dut, bueno, pixka pentsatzen dutela. Familian, etxean, edo gelan, umeak dituztenean, ezta? Eta ikusi ezagun grafiko batzuk, beste edabide batek atera ditu, orain.eus da EITB-ren zerbitzua, bueno, zerbitzu publiko badalakoan, sustaturako grafiko bat kopiatu nien, eta, bueno, aitaren egin, eta bapo. Hemen gehiago erakutsiko ditugu, bizkatxo bat, utzi dazu pantalla partekatzen. Ikusi dezagun. Ikusten dugun. Badoa, ezta? Bai. Bai, hori da. Bueno, pornografia kontsumoa. 12 urterekin hasten dira, titularretan. Bueno, baina gero, 10-etik 7 ez du konfrumitzen. Edo entzat hori esate dute. Bueno, eta noizean behin dira, gainerakoan kontsumitzen duren beste 2. Orduan, eguneko 10 batera edo iristen da, astero edo egunero kontsumitzen dutenen kopurua. Oro har, Eta gero, men desoreka handi badago, hau ere ez da sorpresa, mutil eta nesken arte. Bai, hori. Eren batek, eguneko 30 kontsumitzen baldin badu, oro da, dana kontutan hartuta, nesken artean eguneko 14 bakarrik, 15, dobeto esan da, eta mutilen artean eguneko 55. Bueno, vale, ez da beste munduko gauza. Ala iruditzen zaite, neri, esatea. Programak indienen eta datuk eman dienen, datu hauek ziren. Jenteak egia edo bezurra zaten duen ere hori beste kontua da, baina, bueno, azkar hasten dira, baina, bueno, hartuta gero adintarte hori, eta lehenengo, azkar hasten diren datu horietan ere bat zegoen beste bat, eta da, ustekabian iristen dela bat, norbaite bide hori edo klik egin duelako esperotzen tokian, eta, bueno, pues orduan, bueno, ez da hain larria. Bueno, edo hortxe, pixkalko matxo artean hartzeko, eta azterketa hartako datua dalako hau, ez da? Ikuste, ez da mugitu? Ez. A ver, egun daukat. Eta orain? Ez. Ez da ere. Bala. Eta orain? Bai. Lehenengo horrian gaude, orain. Beste grafikoa. Bueno, indarkeria digitala bikotekideen artean. Bueno, hemen bikotekide ere adintarte horretan batzu dukiko dute, adin batekoak, baina bestakoan, lagunen artekoan ere dagoela, eta bueno, hemen datu batzuk badaude, baina laguna sare sozialetan kontrolatzea dela gehien ikusten dena, eta honeko 17 ere bai. Orduan, bueno, jente gehiena ez da deikatzen hortara. Eta, bueno, pues, eta gero, alderaketak nola dauzkagunez, hemen gauza hauetan beherakada bat dagoela esango genuke. Eta sexting edo da, testu sexualak pasatzea, mezuak pasatzea, eta hori, jetxiera bat geratu da, ez ezagunekin hitz egiteko joera batean ere, lehen oindala
5 urte zana erdiek baino gehiago egite zutena, orain eren batera jetxi da, ez ezagunekin, jenteak, bueno, eta ez ezagunekin geratu ere, euneko 23ko marka batean zegoen gauza bat, jetxi eginda, euneko 14 ere. Baina uste alderantziz, Luistxo? 2021koa da, iluna. Gaizki nabil esaten dana. Ez, iluna da. Arrazoi dezu. Oida, datu hauek okerrela egin dute. Bai. Beste, kasu honetan, bai. Nun egon daba pixkatu beketa. Hemen, adibidez, lo egiterakoan. Beste honetan fijatu naiz, baina, ostras, jazarpen eta sexu kontu horretzonenak okerrera egin du. Bai. Bai, kontatzen nahi zinela, eta ez. Bai, grafiko, ni beste grafiko da kopatu dudana, sustaturako, eta, bueno, joera batzuetan, sareetan profil gehiago eukitzea, eta hola, jetxiera bat egon dala, edo telefonoekin lo egitearena, eta hor, badago jetxiera bat, eta gero, deskonexio digitala deitzen zaion, kezkari buruzko ere datuak onak dira, jenteak kezka dauka, badaki mugikola ez erabiltzeko joera eukiko harko lukela, eta praktikatu ere, bai, batzutan mugikorretik paso egiten dutela, eta orduan, erdi epaino gehiago, deskonexio horren premia, eta praktikare bai, sentitzen dutela, eta egiten dutela, eta bueno, pues alde honetatik, bueno, baina kontua arrazoi daukazu beste konparaketa honetan, baina atzera noala, hemen okerrera egin dela. Ez ezagunekin hitz egiteko joera handitu egin dela. Bueno, bai, uneko gehiago, bai. Eskerrik asko zuzentzeagatik, artikulu gehigarri bat egin beharko dugu, azalpen hauekin, baina, bueno, argi ilunak orduan, argi ilunak hasieran esan dut, eta uste dut gauza batzuk hobetzea joaztela, baina ez norabide guztietan. Hori da. Luistxo, mila esker, beste behin gurean egoteagatik, albiste hauek eta askoz gehiago sustatu.eu zen. Mila esker, ondo izan. Datorren aste arte. Aio!